Mila esker etortzaetikan, badakizue nola hilero antolatzen dugu Bolivar ikaskuntza elkartea, hitzaldia. Eta gehienak euskaraz egiten prestatzen dugu, ez? Baten bat ola erderaz izan da, baina gehienetan euskaraz eratzen gara. Eta oraingo honetan ere, euskaraz izango da, izango da euskaraz eta Nafarroako estatua, eta hortarako etorri da, gure ara, Aitzo Latuna. Aitzo Latuna berez ekonomiaria da. Mailan oso aditua historia, Nafarroko historia. Eta beraren kurrikuluan, ez dizu esango gauzak asko egiten ditu. Eta orduan ikuste dut, hoberen izango dela, hasi berarekin, gaian, sartuko gara, gero galderak izango dira, eta tartetxo bat izango duzu ere bai, galderak egiteko. Eta berari emango dio hitza, eta hola, lehen enteratuko gera, hori, euskera, eta Nafarroako estatua zertan datza. Bale, eskerrik asko. Arrastion, Aitzo Latuna naz, Galdakostarra naz. Hiru urte egin dodaz Donostin, eta umeak ez konfunditzearen baturara bultatu nintzen, eta urte bete da bat barriro Bizkaian eta barriro bizkaieraz aleginduko naz berroa egiten. Orden gaztu egingo dodaz, Bizkaiera eta baturera batxutan, baina printzipioz Bizkaiera berroa egiten aleginduko naz barriro, bale? Esaldi honen inguruan jaungo da gaurkoa. El verdadero misterio de euskera es su supervivencia, no su origen. Honek, esaldi potolo hau, kondo mintzen dena eran. Eta nire ustez hor ez dago misteriorik, eta aleginduko naz azaltzen. Eta horregatik titulua B, euskera eta Nafarroako estatua uztartzen aleginduko naz, ea zu ikusten duzuen erlazioa dagoen edo ez, neuk ikusten dudan bezala. Orden galdera honen inguruan joango da dena. Hasiko naz. Paleolito garaitik esaten dabe hemen gagozala, lehenengo Kromagnoia etorri zanetik, ona berba egiten den hizkuntza hori edo berbakera hori gaur euskera da. Oda jarraipen bat dagoela ona Kromagnoia lehenengo gizona, gaurko gizona etorri zanetik, gaurkora. Nok esaten dago hau, mono esaten dauzku batetik toponimia, bestetik ikusiko dugu erromatarrak etor zirenean non segitzak edo non egiten zan euskerean. Baina batez ere horrako pertsonaiek esaten dabe, Julio Caro Barojak. El origen de este pueblo es el de su lengua, que muchos suponen que podría remontarse al nombre de Cromañón. Luigi Luca Cavalli Sforza da italiano aita eta semea eta hauek ziren genetikan hasierako batzuk, ezta? Stanford Universitatea. La lengua vasca desciende de las lenguas habladas en la primera ocupación de Francia y suroriental y España noroccidental por los hombres de Cromañón. Los grandes artistas de las cuevas de la región hablan una lengua de la que desciende el moderno euskera. National Geographic en Chad, lan egiten aban Jaume Bertrapetik, los vascos son sin duda la población más autóctona de Europa. Eta denon Chad ezaguna den Marandiaran, esaten dago. La afirmación de que un mismo pueblo perdurado en el territorio vasco desde el Paleolítico superior hasta hoy se halla apoyada en un hecho comprobado por la arqueología, es decir, que en la singularidad no interrumpida de la cultura del país desde aquellos lejanos tiempos hasta los albores de la historia, y este fenómeno solo es explicable poniendo la continuidad o persistencia de un mismo grupo étnico en el país. Bueno, horiek ados daude. Kobak hitz egin duzanean, neolito, mesolito eta batez ere metalaroan, horren jarraipenak, trikuharriak eta zutarria duguz. Erriosan, bako Erriosan gaur, baina Erriosan, eta baztanekoa adierazpenak, jarraipen bat, kobatiko da. Jarraipen, giza talde haien jarraipenaren beste lekuko bat, ja brontxaroan, Kristo horretiko 2000 urte, eta gero
gero ja burdinaroan, 1000 urtetiko 0 urteraino, dire Kromletz, Arrespil eta Mairu Baratzak. Gehien dagozan tokia, Nafarroa da, Okabe, baina Aralarren, Alaban, Orbadeko zue batzuk. Bizkaian, Gipuzkoan be badauz. Antza, Bizkaiko eta Gipuzkokoak ez dira besteak bardinak, zer eizarandik arakoak, dekie zer ikusia pertsonen enterramendu egaz, eta emekoak antza animalien magiaren inguruan mendietan zebiltzan animaliei geinu eta pertsonaitxarren gandik osatzeko egiten ziren herriprengadik. Baina, toki guzti horietan agertzen dira. Ikusten noan ez azkeneko larroa ez da ikusiko. Gehiago ere baduzu jakin, liburu oso gomendagarria da, zer dut negotena, honetaz gehien dakina. Jarraipen horrek ja ekartzen gaitu historiara. Historia zer da, baina idatzita dagozan dokumentuak agertzen diren momentu horretara. Historian sartu gara erromatarrekin. Egia da, apurbe lehenago, agertzen dira zeltaz idatzitako eskribu batzuk, antza batzuk, ekiera, euskerazko zeuser eta horren aurreatuko zen. Baina printzipioz, erromatarrekin badakoz, jadatu historikoak non berba egiten zen euskerea eta non ez. Autobarren mapa bat da oso ezaguna. Argi dekogu berde dago esan guzti horretan euskera berba egiten zala. Ez daki guain argi, beste hauetan, momentu horretan, zero, zango dugu zero momentu horretan, egiten zan edo ez. Baina badau, erromatarrak esaten da bien gauza bat. Toki hauetan hizkuntzan bi berba egiten zirela. Bata, bueno, arraroa baina, eta bestea, imposiblea. Orden, Barojak esaten da, arraroa, zeltibro izango zala, eta seguronik imposible hori, euskerarekin erlazioa, uko beban, euskalki bat. Baina ez da ziurra. Historia horrean. Historia horreanen mapea, zero momentuan. Eta zer antolatzen ginen? Antolatzen ginen herrietan, herri ezberdinetan. Hauskoak, pluralean hauski, eta gentilizio hauskitanoak, Akitania etzen den toki horretan. Baskoak, baina baita, barbuloak, karistioak, autrigoiak eta zelta influentzia handia aukindabe, beroiak onartu behar da, euskal kutsua daukatela, ilergetiak be euskera basekitela antza, nahiz eta zelta berekin, edo leku bilinguek oso leku zabaletan emango ziren. Zelan bizi ziren? Hemen Bizkaian zein Gipuzkoan, horrelako mendi, belarometroko mendi eta gutxi gora bera, bertan, hemendik, emozan enpalizada bat, arrezio bat, ikusiko dugu, eta urrengokoa ikusiko zen. Horrela, norbait atakatuz, momentu batean, batetik bestera, jarriko ziren komunikatzea. Emozan horrelako, palizada bat, eta bertan egingo zen bizitza. Baita agertu dira, nekazaritza barruan egiten zara, eta animaliak be, batzuk bintzat barruan egiten zirela. Familiak, etxe bakoitzean, esan ego garko monoparental famili tradizionala zaten dugun hori, ez da lamenko tradizionala historia, baina tradizional hori, baizik eta generazio desberdinak batera biziko zirela. Honen lekuko adibidez izango zen Balmasineko kastroa. Gero Nafarroko garaian kastelu bat egin zan lanean, baina antza, beste bat legoke barnean. Honek nik dutxo daz, historia horreko Euskal Herriak, zergaitik Euskal Herriak ruralean, ez dagolako unitate bat. Ez dago moten, bakoitzak, bere antolakuntza modua. Ikusten da dekola beti itsasora begira, gero erdi mendi bat, eta gero barneko nekazaritzarako diren beste lur mota batzuk, sekaleak edo beste mota bat. Hau da, ekonomia autosuficiente baten bila, dena deki itsasora begira eta barnean beste lurralde batzuk. Eta lehenengo euskera hitza, lehenengo euskera zidatxitako hitza, mon behar dugu, Barrakurriz, Barrakoren uria. Eta indigena zen beste baten gainean eginda, Ilurziz, hau be, euskeraz dala, ematen da. 1919 garren urtean, Kristo Horrekoa. Zango zan, nakigula, lehenengo euskal hitza, lehenengo euskal toponimeo, baina hitza. Eta kalagorikoz, hori gori edo, baina ez dakitu ondo itzultzen,
Kalahorra izango zen bigarrena, beraz, Ebro oso behan. Tito Livio lehenengoz uasko itxera biltzen da, latinez, ua eta ubea bardin auskatzen direnez, basko irakurri behar dozu, 77 garren urtean. Pero uaskon nagorun duktu eserzita, eta Sobustio Caio Crispo, beste batean, berando baina garaikoa, kontinkitulu ebrogatik, quod inquietos uaskones prolebiur. Lagun edo txai, zer zidan, hau asko eztabaidatu da historialarien artean, baina begitu edatu da. 1979an basaude hemen, eta hona heltzeko, Iruñera heltzeko, 100 urte behar da bez. 100 urte, zenbat kilometro da oso gutxi egiteko behar dabe 100 urte, hori ez dago emoten adizketasun bat egondatnik, ze baskoiak ziren Alfaro, Trakuriz da Alfaro, Alfarokoak eta Kalagorrakoak, eta baskoiak ziren Iruñeko jendea, beraz, ez dago emoten hor, adizketasun handirik zegoenik, egon zenik, hasieran behintzat. Iparraldetik bardin, auskotarrek, 56. urtean altxatu egiten ziren eta Julio Cesar berak jipoitu behar dauz. Badakigu gerra hauetan, hegoaldekoak eta iparraldekoak batera gaudezala. Hau da, agian, dokumentu bat, non, hegoaldea eta iparraldean lehenengoz guda baten batera egiten dugu. Hau da, politikoki, etxai baten aurrean batera egiten dugu. Cesar Augusto, azkenean, Kantaurren gudak eman ziren. Kantaurrak zingo ziren Autrigoietik harat doazanak, baina moten da guda honetan be inguruko jentea euskalduna be partu hartu berriena. Beraz, pentsatu, meretzi. Eta 119 urte gara izan da bez euskaldunak dominatzeko. Antolakuntzaz daut nietzako datu importante bat. Zein da? Hau da, Adietanus erregea. Zaten dau Julio Cesar, auskotarren buru, bere aurrean, urte honetan, 56. urtean, Sos d'Alberten, men egiten dauela errege batek. Gainera dela, beste errege baten semea, Pisoni. Erromatarren laguna izan zara, Germanoen kontra. Hau da, errege bat, beste errege bat, antolakuntza bat, gauza asko esan duaz. Behin konkistatuta, legionario, derrigortuta, behadugak duzkue, beste bezala, Erromatarren imperioko hainbat tokitara. Ezagunena, Gloucester, da. Hau da, Adriano eta Trajanoren harresiak Eskozia eta Inglaterra, Eskozia eta Inglaterra banatzen dabe lurroietan. 300 urtez edo, egozan legionario askoan, Bardulo izenagaz. Lehenengokoak, Barduloak izango ziren gaurko, Gipuzkar, Arrabar, eta, baina, 300 urtez ez. Ez dakigu, zein norarte, egozan jente, euskaldun jentean. Baina, bitu zelako ikurrak erabiltzen dabez. Bai, sinaztuta dauz, erabiltzen garen euskurrak azirakoenak zirela. Pastika bat, San Andres gurutxe bat, beste simbolo astrala edo, deritxogun duguna, eta jargia. Erromatar garaitik, datozkuz, lehenko euskalitzak. Pila bat, orantxe ikusiko dugu datu batzuk. Gehienak, gaurko Euskal Herrian, ez. Gehienak, hemen. Toulouse, Igarota, Garona, Igarota, San Beltrán de Comís. Hemen dira, gehien agertu direnak. Laurion bat, Euskalitz, hainbat, lapida, altare eta barretan. San Beltrán de Comís gehien. Zuberoan batan bat, Gipuzkoan bat, gero ikusiko duguna, alaban gero eta gehiago. Goi Nafarroaren bat. Kantabria jarri dago, baina ez da Kantabria, ze Autrigoien lurra ziren Kantabroi lurrak. Sanduz, Umeritana, Herriosan, emeretzi bat. Soriako Herriosan, ez Soria osoan, Soriako Herriosan, Hueskan, Jeidan izenak euskeraz dago oraindik, Gizona, Aran, Gizona, Zaragoza, Egea, gero ikusiko dugu Los Caballeros, 5 Villa de Aragón, Sálava, Sofuentes, Botarritano, batzuk ino euskalitzen badagoela, beste batzuk ez, brontxe badagoelako. Hor izango zen, Baskoen eta Urrengokoen muga, Aragón, hor erdi bitartean Tudela eta Zaragoza bitarte horretan. Eta Bizkaian agertu da bat, Aragotiba bat,
ibi liare. Hor eusker hitz bat dagoela esaten dabe. Bat bentsabareko, bentsat, esan gehinke, bizkaitarrak, kasu honetan karistioak, euskaldunak ginela, ze Meko Arabako hainbat tokiko euskal hitzak be karistioen barruan legokez. Table dira gizonarriak, ez dela diskoidales egoten da, arte funerario basko, liburutik atarata, oso polite liburu hau, komendatzen dizuet. Zer dira gehien agertzen den ikurra? Gehien agertzen den ikurra, kuriosidades, kasualidades, sei petalodun lorea, hexapetala esaten jakoz figuretan. Eta eguzki simboloak, ilargi simboloak, gurutze, tal. Hau mantendu da, ordutik gauraino. Horartio, mantendu da, gizonarri erabili izan dira. Adibidez, markinan, semeinen, lagoen hilerrian, joten basarie, bartuko sarie, zelan erabili izan dira. Itzak, ze hitz agertu dira? Aerzbelzte, Belizana, Amoena, Albeltz, Bihotz, Giberri, Burru, erditze direnak, baina txuek aromen horretan. Aberri, bero, Sabino Aranak erabiliko dagoena, Gar, Gizon, Iriate, Eskato. Askoliko brontzean, askoli Itali parraldean dago, baina hau Roman agertu zen, eta agertzen dira hainbat izen, erromatar herritartzuna lortu egin dagela Pompeioaz gudan ibiltzagatik. Eta euren artean, ez da ikusten, Adinbeltz, Umeiun eta Enegez. Eneko hemen agertzen daia. Kristo Arretiko lehenengo gizaldian. Arabotiba, hau beleian agertu da berriki, hau da sarrago bat oihartzungua, eta bertan Beltenosis delako jainko bati eginiko altare bat da. Altare horietan, animalia zertifikatzen ziren. Iruña beleiako afera noizbait konponduko baritz, eta oso horreza konpontzea, 6.000 eurokaz ni konpontzen dut. Txingo zen, santo itxel bat, garaiko euskerea, norakoa zen, jakiteko. Kuriosidadez, atxe bat balego, lapida baten edo gizonari baten, badakigu, euskara zegoela, gu bakarrik hauskatzek endulako atxea. Gorko Bizkaian, gorko Araban, euskal guztietan. Erromatar imperioa banandu gintuen lehenengoz, iparraldea eta hegoaldea. Hispania penintxula eta Galia penintxula. Baina Hispania provintzia ez da existitu, Espainoaren mitoa da. Azkenean 7 provintzi ziren. 5 peninsulan, Baleares eta Afrikako iparraldea, Mauritania, Tingitana, deritxo. Eta berriz hauskoak gelditu ziren Galoen barne. Galoak banantzen dira Galiako Nata, Narbonensis, Trasalpina eta Galiako Nataren barruan hauskoak geldituko ziren. Hitz egiten dabe, Sator Baskonun eta Ager Baskonun, eta hori binido gauza bat kuriosoa, bitu. Mapetan, irudikatzen dabe muga hau, 200 urte ditu, ez 2000, aldudez. Muga honek, 350 urte ditu, trataba los Pirineos, Frantzia eta Espainia, Navarrako erresuma, banantzen direnean, bai guraldetik, bai Katalunia aldetik. Hau ez da benetako erromatar jarriko muga. Zein liteke muga hori izan? Muga hori nire ustez Pirinioetik aurrera doa eta Kantaurren muga horretan ikusikko dugu berroz, hobeto izango zen. Hau da, hau Galia barruan legoki, nire ustez. Galia dator de Gaius eta Hispania de Conejo. Hispania, hispano, gure zen Conejo unikos. Fenizioak eta Kartago egizinezea berba egiten ebien hizkuntza horretan. Hispano, tierra de conejos. España eta hispano, conejo. Zerak irin eta ditu. Muga naturala ez da hau. Pirineoak emetik jarretzen dabe. Pirineoen bukaera geologikoa peña angulo esaten dabe dala merindades de Castilla. Baina argi dagoena dabe
hegoaldeko muga testuetan zala Iruñeko menditik gorakoak eta gaur Sierra Cantabria esaten den horreko gorakoak. Son Sierra de Navarra horren horrakoak. Beraz, dakizurentzako, baina nire goiarra izan konejo baino, eta, bueno, erromatarrak, erromatar imperioa, bertan bera jausten danean, badakizue germanoei esker, horrei, gelditzen den mapa lehen euskal elebakarra zen ura, apurke elean itxa. Bakarra izango sekulan mugetan hori imposible da. Zeltekin, Iberoekin, eta Barrekin eta Galoekin egin duen bere hartu emonak eta komertxaran. Baina ja muga hori berantza doa pixkanaka. Guretzako gizaldi hori, seigarren gizaldia oso importanteak dira. Zeratik. Erromatarrak gure lurra konkistatu ebien. Bai. Erromatartu ginen, bueno, hirietan bat, hiripila bat zegozan, baina hiritik kanpo ez. Eta hirietan be, Iruña Berilako aurrera badoa bai, demostratuko zan, euskera nahiko naturala zela. Goi funtzionarioetan abian ez. Zelako egora egon zan, 18 garren mendean, 17 garren mendean, gaztelagoekin edo frantsesekin uki dugun egoera bardina. Elite bat ikan hizkuntza hori, imperialismoaren hizkuntza, baina herriak ez. Eta hori esker, sortzen da mugimendu bat, bagaudak. Hasieran esan lurra hogetan emoten du, eta hartzen dau izen komun hori. Erromatarrak egiten dabe bagauda, antxa dala jente errante, jente leku batera bestera dabilen jentea. Eta jente honek, azkenean lortzen dau, erromatar imperiori kanporatzea eta germanoak onak ez sartzea. Herria izan zen, zaten dabe saltun baskolekuan, ilustrio saltun agar eta denetarikoa. Leku guztiko jentea dino erromatar hartu ez dana, germano horren aurrean hartzen dago indarra. Erromatar imperio jazten den horretan. Eta sortzen da, azkenean, Baskonia dituko den dukatu bat. Dukatu horretan, batzen gara Baskoiak eta Cesar Augustok Akitania intxikia zen lez, hemoniko lurrak, Garona eta Loira bitartekoak. Horrek ez dira euskaldunak, baina sartzen dira dukerri horretan. Oda, Loiratik Garonara eta gero Baskoiak. Baskoiak, Garonako hegoalde guztia dituko da Erdi Aroan. Erromatar garaia Baskoak, bakarri ziren Euskal Herri guztiaetatik bat, eta orain denoi deitzen Euskoe Baskoak. Hauek, bagauda hauek, erasotzen dabezan tokiek dira Zaragoza, Calahorra, ez da Bilbo, ez da Donosti. Nahiko mugakoak, Akitania, udak emoten dira mugetan. Zer gure dabezan hemen? Hemen nahiko tranquil, ezin ginen. Mendietan barriro arrezitutako 400 metroko mendio horretan eginiko poblatu horretan, leheniko zidugun balmazineko poblatu hori barriro goi Erdi Aroan poblatzen dugu, eta hori izango zan. Zer da estatu bat, esan dut estatu bat, zelakotakoa, ez? Hemen galdetzen badautzuet, seguro bakoitzak amak bezala itxi badekola eta bere honena. Baina badau definizio bat estatu batena. Historian agertu zenetik, biolentziaren bidez gizartearen banaketa mantentzen duen organizazioa da, herri bat eta gobernu bat. Kontrolatzen dutenen interesenpean dago. Eurena konsideratzen duten lurralde baten, eta patrimonialki eta juridikoki. Eta horretarako dituzten errekurtso guztiak erabiltzen dute biolentza armatua bat. Dekogu gobernu bat, itukei batzuk, dekogu herria, hori aukeratu da biena, lurralde bat, Garonatik Eurora, eta juridikoki antolatuta. Eta hori importantea da. Foruen oinarria, ohituetan oinarritutakoak, badakigu erromatar aurretikoak zirela. Juntatzen ginela erromatarrak erturri aurretik, eta juntetan joaten gara orain utxu arte. Joan izan gara, eta orain goaz, baina beste batera. Mantendu dara. Badakigu erromatarrak oso hiri gutxitan euren legea jartzen ebiela. Indigenak bizi ginen ondino gure legepean.
hori badakigu. Eta politikoki beste hitz potente bat, herriak. Herriak dira politika unitate basikoak, biologian molekuak eta atomoak fizikan diren bezala. Herriek egiten da estatua, herriek egiten da movimentoa, ez partido politikoek, sindikatuek ez beste. Herriak egiten ditu egin beharrekoak, estatua sortzeko edo goza. Esan dut nik, zehan dakigu, ze berri dugu estatu horietaz. Estatu horietaz, induzketetan gero eta gehiago agertzen dira, aman komuneko arman komuneko elementuak. Hau da, aldaietan, Zornostegi, Aiztra, Busaga, Iruña, Gineta, Mesterika, guzti horietan, eta baita iparraldean, baita garonan, baita gaurko Gaskuñan, egindako induzketetan aurkitutako tresnak, armak, elementu guztiak komunak dira. Frankoen ezberdinak, bizigoen ezberdinak, bizigodak ez dira armez enterratzen, eta beste edozein ezberdinak, propioak, bertakoak. Gainera, bertako materialak erabiltzen daude, bertako ceramika, bertako burdina, bertan hartutako burdina, bertan hartutako ceramika. Hau be, nahiko tipikoa da, horrelako hilobiak, garai honetakoak. Eta baita ondino gizonarriak. Hau Arrigorriaga dau honen portalandua. Abrizketan Arrigorriagan be agertu dira estelak eta horrelako bardinak. Eta gehien dagoen tokia Durangaldea da. Hau denok ezagutuko duzue, ezagutu behar duzue bintzat, Elorrioko Argineta. Ez dira bertokoak, baizik eta Durango aldetik eta inguruti batez ere hartutakoak eta bertara aramanak. Baina hor ikusten dozuez, garai horietan egon ziren handikien behar bada, hilobiak. Bertan be, orain induzketa baten, bertan pobladu bat egon zala garaikidea agertu da. Eta hauek be, gizonarriak, baina tabularrak, gaukiduna, Bizkaian bakarrik agertu dira. Potenteena, induzketarik importanteena, aldaietan Alkelez dokan emon zan. Hau da, Legutiano, antxigaren azpia. Behin, lehorte handi bat egon zan, eta lur guztia mugitu ebazan, eta agertu ziren, bertan, hainbat famili, gerra familiak, armaz. Eta gaino, brontze, burdina, anbar, Baltikoko anbar komertzializaziotik hartuta, hau izango zen, garai harretako induzketarik importanteena. Araban, baina Arabako Legutiano inguru horretan, betiko sobertu. Zertaz bizi ginean, ez da asko aldatu. Itxasuaz, haize olak edo burdinak, taldeak, ogaldean sekaleak eta askoloak. Zelan gelditu zen orduen euskerea garaiaretan, Baskoniako garaiaretan. Oraintxe ikusiko dugu atakatua izan zala, baina ja iparraldea aldean itxa, Gaskoia Euskal Erromantzeko erromantzea, Euskal eta erromantzean aztuta, eta egualdean gero ikusiko dugu eleaniztasuna ezagala galdu mendeetan. Bisigodoen erasoak. Egualdetik, bisigodoak. Nosarte, 711 urtera arte, musulmanak sartu ziren urte haietan. Urte haietan justo, Pompeio hartzeko egon zan, Rodrigo esaten dabe gazteleraz, baina izena Rodil godo germaniko hau egon zan, gugaz borrokan. Eta eudon zan bertako errerea, eta lehengo jipoitu ebena musulmanak. 700 eta 21 garren urtean Turiseko gatazkan. Ezagunagoa da, 722ko bigarren gatazka bat, non Eudon eta Carlos Martel Frankoak, Poitiers Turiseko gatazkan musulmanei emonotzien porrotandi bat, eta geroztik ez dabe pasatu nondik, Hispaniatik. Beti Pompeio gure behin hartu, baina Hispaniatik sekulanez, dorentzako Galia zen, Cantabria, edo Bizkaia, Gipuzkoa, Araba. Euskara lehenengoz agertzen da izaldia honetan, eta musulman batek ematen duzku itxoie. 8. mendean. Dekogun testua berandukoa da, baina garai honetaz, da kopiaren kopia.
Marzuk induzkara. Arraroa da, ez musulmana religio bat da, baina ez da hizkuntza bat. Horiko ezin dugu hizkuntza berba egiten da musulmanek. Panukasiarrak ziren bertoko nagusi musulmanen artean. Batzuk esaten dabe bisigodoa zirela. Ez da posible, Cassius, hori latina da. Ez da bisigoden artean, latin izena duen buruzagirik. Beraren semea, lehenengo semea, Fortun deitzen zen. Ezen, askoia. Badakigu, nekara joan zala eta handik musulman bueltatu zala. Panukasiko erregerik edo buruzagik importantena, Musa zan, eneko aitzaren anai ordea. Nafarroko erregearen anai ordea. Amaren partez, ama baldina eta ezberdina. Beraz, musulman izatea eta euskaldun izatea, ez daka kontrakorik. Frankoen erasoa, eta hemen beste episodio importante bat, horregako gatazkariak. Zazpireun eta 78koa, abuztuaren 15koa, eta 824koa. Bertan, apurbe lehenago, agertzen da lehenengoz, Naugarri. Frankoak kontrolatzen ez daben hegoaldeko Baskoiak dira Naugarriak. Eta hemen sortzen da, eneko aritzaren koroatzea, eta hegoaldeko Baskoiek, lehenengo Iruñako erresuma, gero Nafarroko erresuma, deritxon hori egingo dabe. Nafarrak hasieratik ziren, lehenengo izena, Iruñako erresuma izan zen. Asturraren erasoa handik eta apurbet geroagora. Bizkaiko eta euskerarako nahiko importantearen eraso bat. 850 urtean emon zan Padurako bataia. Agian ez da benetazkoa, baina bai da benetazkoa Sopuerta eta Karrantza Asturiasko dokumentuetan agertzen dela eurek birpopulatuta bezalakoa. Bertako toponimia euskalduna oso antzinikoa da, eta erromantzea oso antziniko erromantzea, ez da erderatik orain dela gutxi moldatutakoa baizik eta nahiko antzineko erromantzea. Baina begitu, 1504 eta 1508an San Martín de Muñatonezen oinordekotxa, Muñatonestarrak badakizu dagozala Muskizen, baina baita Portugaleten, Castroko merinoa da zan. Guzti hori oso ondo kontrolatzen daben familia, esaten dau Real Txantzizeria de Valladolid, Bizkaia Aretoan, Barakaldo, Somorrostro eta Garrantzako testiguek itzultzailea behar dutela para que entiendan lo que los testigos dizieren. Juezak behar du itzultzailea Garrantzako pertsonak ulertzeko, beraz ez eta toponimia antzinikoa izan, ez du gure esan, betiko galduzala euskerea garai horretan, baizik eta gero, agian eta segurunik berro eskoretu zala. Kaldoko zan barrio, baina berreskoretu zan. Hau da, lehenengoko mapa non gu agertzen garen. San Serpent, ja Nafarroko erresumaren barruan, baina hau da, Landa zen. San Serpent eta Estefano de Mauleon zuberotarrak eginda. Sancho Hirugarrenaren eskatuta, Hirugarren eskatuta. Uaskonia, oraindik Uaskonia, etxen. Gara gure buruari, etxen dugu gure buruari. Bueno, hau izango zen, 800, garren urte horietako euskararen egoera. Eta euskaldunak Horreagan erabaki gendun, ez dugula izan ez franko, ez bisigodo, ez musulman, baizik eta gure buruaren jabe. Horregatik, niretzako erresuma hau, estatu hau da gurea, ez bai dugu, baina besterik onartu, ez aitortu. 1000 garren urte inguruan, 1000 eta 1000 garren urte bitarte horretan, jortzen dugu ja estatu honek. Lurralde guzti horiek, Baskonia osoa, Sancho Hirugarrenaren barroa menpean dago, eta gero bere semearen menpean dago. Eta errei honek baziren, zergatik dira honek bere mugak, babitu, kurioso, eta euskararekin oso relazionatuta. Arturo Campionek. Sancho III bere semeari itxi eutxan toda la población euskara. Méndez Pidal española,
Sancho el Mayor quiso unificar un gran reino navarro, predominantemente vascón por su lengua. Reparte sus estados entre sus 4 hijos, apareciendo como uno de los más audaces estadistas estructuradores de fronteras y de pueblos, dejando al primogénito García de Nájera, García el joven, Sancho Gastea, el solar de la dinastía, el antiguo reino de Navarra, homogéneamente vascón por su lengua. Oda, Menendez Pidalek be onartzen dau, Nafarra erregeak lurraldeak banatzen dagoenean, kontutan hartzen dagoena da, euskaldunak non dagozan. Anakleto Ortueta, politikari eta historialari bizkaitarrak. Sancho III el Mayor eligió sabiamente las fronteras del Estado vasco, pues los límites que dio Navarra fueron los geográficos naturales, es genio tutelar de la nacionalidad vasca. Gracias a él vivimos como un pueblo, arantzago da honenik. Mila urte horretan, lehenengoz, euskerak aurrera egiten dago. Gaztela zaharrean, gaur Merindadea, Bilarkaio eta Mediako Mareta horretan, Enkarte herrietan segurunik baita, Errioxan asko aurrera egiten dago. Errioxa, ikusi dugu lez, erromatar garaian, baegoan euskalduna, basan euskalduna, hor daude 19 lapida euskal hitzekin. Toponimia ikusten badugu, argi dau, Arrotik arantza doan goi Errioxa dekola gehien erdian beroiak zeuden, behan baskoiak, autrigoiak lur horietan. Errioxan errepoblatu eta izan zen, musulmanak horrarte eduzirelako eta lurraiek ia jende barik editu zelako, birpopulatu eta izan zen Nafarroagatik, hor Sierra de Cantabria ditzen horretik, Sierra de Navarratik egin zen birpopulatu, eta horra gertzen dira lehenengo euskal esaldiak, ez hitzak, esaldiak, 10. mendean, 1954. mendean. Izioki dugu, argiak izioki badakigu zer da, guek aiutu ez dugu, baina dugu batu eraz, kurioso. Eta guek ere bai. Mateo Anguiano Errioxarrak, 1704 esaten dago, los reyes de Navarra de aquellos tiempos usaron el vascuence como lengua propia y nativa, y de tal suerte estaba extendida por estas partes de Rioja que apenas hay lugar, monte o pago que no tenga nombre vascongado. Ikusiko dugu no es arte. Orden baskoien erresuma, horre dira bere mugak eta gaztelua defentsarako. Erasotua izan zen, esan ginen, Bianako printxeak esan ebelez, roído, izan zen un hueso roído. Hori izaten da, latin izaten da, latinak ez dakit, eta zote esango, ez txartu zen. Lehenengo eraso bortitza eta puerka, 54. urtean, 1954, Errioxa, jausten daia, ia gehien, 1939. Sartaldeko Navarra, Bizkaia, Gipuzkoa eta Álava, 1939, Sonsiega, Bernedoko lurrak. Honek zer ikusi dauka euskeragaz? Hori da, ikusiko dugu. Iparaldetik, 1942, Baskonia kontinentala, inglesa bitaloen esku. 1943, Baskonia kontinentala, Frantziagatik konkistatuta urteko gudaren ostean. Frantziaren konkistatu gabe. Be Nafarra eta Biarnoko okupazioa, 1920. Ikusiko dugu. Zer ikusia daukaten euskeragaz. Hau da, 1979ko Nafarroko mapa. Ikusten dugu nino Bureba edo Miranda de Ebro barnean dagoela, Enkarterriak, Base Nafarroa, Galapurdita kantuan. 12. mendeko mapa, eta esaten da Julio Carabalojak. Sobre la lengua vasca y vascuña. No hay razón para dejar de admitir que en Aquitania, o da Ascuña eta Aquitanian, se habló vasco hasta la Edad Media. Behintzat 12. mendera arte, ondino, horko landetako lurralde horiek, euskalduntzat edo eleanitz ziren euskera barne. Eta hegoaldetik bitu, las relaciones entre Soria y Euskadi. Soria, la última zona donde desapareció el euskera, fue en Montenegro de Camero, sobre el siglo XII. 12. mende horretan, enba konkista ziren mende horretan, Soria, nahiz eta horra gertu, egongo zen, eleanitzan, nahiz eta horren kolore horretan bagoztu egon.
Ikusten badugu mapa hau. Ikusten duzue 12. mendea, Andorra baino, euskalduna. 13. mendea, konkista ondoren, sartaldekoa, Aragoi joan egiten da, Aragoi banandu egiten da, eta segidan euskara galdu egiten da Pirinotako hainbat tokietan. Biarnon, inglesak itanuen esku, barriro atxeraka. Oda, konkistatukutako lurralde guzti hauetan, egiten da euskara atxeraka, eta Nafarroko Erresuma barruan dagozan guzti hauetan ez. Goi Errioxa, noiz arte hitz egin da, berba egin da euskereaz. Ojakastroko fazaina. Fazainak dira barriro Pirinoko eskubidea, derecho pirenaiko foruen oinarrian. Esto es por fazaina que el alcalde de Ollacastro dau Ezkarrai ondoan. Hau da, aro, gero Santo Domingo la Calzada eta aratago. Mandó prender don Muriel, que era merino de Castilla, porque juzgara que el uno de Ollacastro, si le demandase hombre de fuera de la villa, que él recudiese en Vascuente. De sí supo don Muriel que tal fuero había los de Ollacastro en mandar desar, bueno, eta guztia pues fuero. Y etxako, importante, Ollacastro euskalduna está por la ley. Legeak, foruek, defendatzen dabe euskerea. Merinoa ezin da izan erdalduna. Naiz eta Errioxako zati hori konkistatua izan, dino bere furua mantentzen da Errioxarrek, eta derrigortzen dabe merinoa euskaldun izatea. Noiz arte, 17. mendean, ondino Santo Domingo de la Calzada, y que la gente que viene de las caferías a oírlos, como no saben romance, fetales ayunos del sermón. Ahora, ez dakite, erromantzea Santiago de la Calzada duan hainbat Errioxar. Eta 14. mendean, begitu, oraindik atxera goaz. Aldo egiten da guzti horretan. Gainera, 14. mendean hasten da 100 urteko guda. Inglaterra, Akitanoak bat egiten da behor, 12. mendean, eta Frantzia hori berea dalata, konkista guda bat, hasten da 100 urtez. Eta horretan, hau gerralekua izan zen, eta jentea, jipoitua, izan zen. Eta hemen, zer gertatzen da hemen? Atxerakoa doa, baina bitu. Hueskan 1953 urtean. Ezin da, iten nuil corredor non sea usado que faga mercaduría ninguna, que compre ni vende ningunas personas faulando en algarabía, sea árabe, ni en abraitz, hebreo, ni en bascuent, ez kilo pague, tokoto o eta masor. Berdin, agartzen da antzeko bat, 16. mendean eta 17. mendean. Hau handu badabe, badakigu, mende horietan, Hueskan, ezin zala euskera egin, behintzat, hori segurero zan batek euskera basekiena. Badakigu Poza lizenziatua, licenciado Poza, famoso kale horretako, kale hori izena mondotxan orduñarrak, esaten dauela jazetanean, oda jakatik jaken inguruan, oraindik 16. mendean, bizizan mende horretan euskera berba egiten zela. Eta un castillo, oraindik gehiago, un castillo da 5 villas, badakizue dago Javier, Beire, Javier, Sos, eta oraindik aratago, un castillo. Artxako hizkuntza barrutian, hau da, Nafarroko obispado barruan, arzobispado bat, ondino euskeraz errezatzen zen. Eta da, Sos, Luesia, Castilla, Oguero, Murillo eta Onseia Baiara, horrez da ikusten. Euskal toponimia dau Pirinio osoetan. Pirinio osoetan, punta batetik bestera, euskal hitzak daude. Wikipedia be, bakizue ez da gala super euskaldunen laguna, baina esaten da. Los datos históricos muestran, confirman, claramente, claramente la idea de Joan Coromines, de que la lengua vasca tuvo una gran vitalidad y prestigio en la baja antigüedad y alta edad media, y el territorio en que hablaba era notablemente más amplio que el actual, extendiéndose como mínimo al norte de Aragón, Cataluña oriental, así como a gran parte de Gascuña, da Pallars en el hau Wikipedia bera agertzen da. Hau da, konkista horien ostean, beritzen den Nafarroa. Goi, Nafarroa, Sonsierra eta Berneko lurrak. Hau izango zen, Aragoi bananduta, konkistatutako lurrak. Euskera, aldi berean, antxera. Eta noiz desagertzen da, esan dodazan lurro horretatik, Bastida, San Vicente de la Sonsierra Balos,
Ela Guardia ingurua, Bernet inguru horretatik. Noiz desagertzen da. Hoi zer konkistatua 1491 urtean, Nafarroari. Ditu esan, Nafarroan barruan, urte horretan arte. Eta noiz desagertzen da. Luis Núñez Astrain, Elusketa. En el siglo XVI, la ribera norte del Valle del Ebro de Álava y Alta Navarra pasaron a ser bilingües. Joder. Konkistando en barrio. Dena ez da txarra. Eta 15. mendean, Navarra eta Biarnoko estatuak batu egin ginen. Ondino, Biarnon, gaur, euskeraz berba egiten da. Non, Aramitzen, euskeraz, Inease, Arkantxe, eta batez ere ezagunena Eskuila. Eskuila eta Jeruntxe. Eskuila, 600 pertsona bakarrirekoz. Osa, dira, loroso txikiak. Guztira, 2000, Euskaldun. Baina badauz, gaur, esaten dugun Euskal Herri horretatik, haratago badauz Euskal Lurraldeak. Bat egin ebien, estatu biak. Eta, ja datoz, Nafarro garaiko konkistara. Zein zan egoera, konkista horretiko egoera. 1511 urtean. Pello Monteano de Azken liburuan esaten da. Así pues, el euskera era en la primera mitad del siglo XVI la lengua hegemónica en el reino. Nada menos que 8 de cada 10 navarros de alto navarros, habitaban en el territorio donde predominaban. Honeko largoia, elebakar, edo gehien bat, elebakar zan, euskaldun. Eta egualdea, elean niztasuna, zeratik dinotago. Datu bi, testu bi. 1500 Pedro Petillas Zamorako albitarias Tudelan. No sé hablar ni entiende vascuence, porque es natural castellano. Por no entender suele buscar un intérprete y que en ello pasa trabajo y que le vendría muy bien saber hablar vascuence para recibir a los que va a su casa la lengua de la tierra. Esaten da la lengua navarro. Hau da, egualdea be, euskeraz berba egiten da. Konkista momentuan, Nafarro barruan dau, Nafarroa garaia, base Nafarroa, behar estatu independentea, eta Andorra. Baita, Gaskuñako, hainbat lur, naiz eta hor, feudo frantziarrak ziren, eta estatu independenteak bakarrik, Nafarroa, behar eta Andorra. Eta zintzan egoera, nik aurkitu da testo honena hause da. Batetik Julio Caro Baraja dino, 1587 garren urtera arte, euskararen muga egualdetik iraunkorra direla. Eta Jimeno Julio ja esaten dau zer pasatu zan egualdean. Podemos afirmar que la ribera de Alta Navarra, de Álava y de Aragón limítrofes a estas pasaron por el ciclos protovasco, vasco-céltico, vasco-latino, vasco-árabe y vasco-románico desde los siglos 9-10 hasta nuestros días. Los vuelos apenas tuvieron repercusión. En este último ciclo, el vasco-románico, también hay que hacer dos distinciones. Un primer ciclo, vasco-romance medieval, marcado por el respeto y el mestizaje vasco-romance navarro con mozárabe, y un segundo ciclo, a partir del siglo XVI, con la pérdida del reino navarro, donde el euskera, el idioma propiamente navarro, es menospreciado y apartado de la vida social por el idioma del conquistador, el castellano. Jimeno Julio Carri zeukan. Gaur ez daukate hor beste. Hegoalde guztia, konkistatua, iparraldea, independiente, oraindik 90 urtez. Eta nor zan honen buru? Erregiago, ezagutzen izue. Enrique Bigarrena Zangotxarra, eta testu bategatik, badakigu, euren aita eta amek, hemen konpromisoa, izan zala, euskaldun izatea. Bai, badakigu, euskalduna zala. Iparraldean hasi zen euskera idazten lingua baskon primitae Bernaretxeparena, Enrique Bigarrena eskenia, bere emaztea Navarrako Margarita eta Juana Hirugarrenari esker lehengo testamendua Joanes Leizarragarena. Gero eta Azular, naiz eta ordazekoa izan, hau da, basenafartarra hizkuntzez, bere ordaz gelditu zen hegoaldean eta iparraldean joan zanean Enrique Hirugarrena eman hutsan baimena, bera errege zan Nafar guztientzako. Eta berak sortu ban lehen euskera batua, Nafarrera. Importantea be, los labos William Shakespeare dinoena.
Navarre will be the wonder of the world. Zengo da la maravilla del mundo, esaten dago. Eta bera izan zen, lehenengo erregine protestantea, Joana, eta lehenengo estatua erlijio askatasuna zegoen lehenengo estatua izan izan Frantzia, izan Nafarroa. Eta zergatik mantendu zen orduan beste tokietan? Beste tokietan mantendu zen oraindik foruak bizi iraun ebilelako. Zer dira foruak? Instituzio propioak. Diputazioetan azkenean mugatuak. Baina honen kontra ja hasi zen 15. mendean Espainia. Nebrija eta Isabel Katolikoa. La lengua siempre fue compañía del imperio. Eskoletan, ja 18-17. mendetan eraztu da. 1770 urtean, Felipe d'Anjoukoa, la irakaskuntza, únicamente en lengua castellana. Administrazioan baita, ya hasten dira, utilizar instrucciones y providencias muy templadas y disimuladas, de manera que se consiga el efecto sin que se note cuidado, porque en Navarra se habla vascuence, en mayor parte iban a gobernar ministros castellanos. Elisabe, instituziones, nahiz eta gero, APS Euskaldun egon, Azkue, Aitzol, eta hainbat, Andoa, Ingo, Aita Larramendi eta guztioiek, baina instituziones beti imperioaren alde egin dago. Frantzian, bardin, Frantzisko lehenengokoak, ja frantsesa inposatzen dago, eta konkistatutako base Nafarroar eta Biarno, baita frantsesa administrazioetan, eskoletan, ordura arte Gaskoia, euskera hasi zen, lantzen, baina moztuta gelditu zen. Eta honek deko euskeraren egoeraren errudun handi bat, Felipe Bosgarrena. España bardin Castilla, esaten dago. Deseo de reducir todos mis reinos de España a la uniformidad de unas mismas leyes, usos, costumbres, tribunales y gobernándolas igualmente todos por las leyes de Castilla. Decretos de nueva planta, lau, Katalunian eta Aragoin. Katalunien txako hemen egon zen austura gaurko Espainiako proiektuagaz. Eta berak sortuan lehenengo espainol batua. Euskaldunak batu ginean urte hau espainol lehenago, eta horrek batu ziren 1713 urtean RAE eta hainbat instituto sortu basalako honek. Ya orduan, William von Humboldt esaten dago, en menos de un siglo quizás desaparezca el vascuence de la lista de las lenguas vivas. Ja ordurako gure egoera nahiko larria zen. Eta ja errematea gerra karlistak ekarriko da bez. Lehenko gerra karlistan bitu, nondik zebilen oraindik euskerea, eta frantses funtzionario batek mapa lingüistikoak egiten dauz, eta bertan mugak esaten duzku. Txagabia, Olite, Aoiz, Orauren, Larraona, Salvatierra, La Puebla de Arganzón, Orduña, Salcero, eta misteriotsoa den Montañes de Santander. Dakit, nondik ibiliko dan, baina zeuzen arti dago. Zan bezala, momentu honetan, hau zegoen euskera, lehenko gerra karlista galdu eta holan dituko zen. Hau oso ondo agertzen da, bigarren karlista den euskera galtzea eta gure induzioaren kasearen galtzea foruekin batera, agertzen da oso ondo el último tamborero de Raondo, Arturo Campionen liburu honetan. Hau da, untxiti herriko pertsonai bat, joan da atxerrira, Ameriketara, 50 urte ostean bueltatzen da, 1910 pikoan, eta hasten da txuntuna joten, tamborra jotzen. Eliza aurrean, besa ostean, eta jendeak esaten dutxo, eta euskeraz, esaten dutxo, hemen ja ez da euskera hitz egiten, hemen ja ez da utxisturik. Hau iparraldera godoa, onde dago. Espainolek argi zaukaten forua kentzea hasi da nahikoa, eta bertako espainol unkari batek dinon imparcial. Quitarles los fueros no es suficiente, tenemos que quitarles ahora la lengua. Hau da, kasu paradigmatiko bat, euskera zelan doan joan dan atxera, baita zelan berreskuderatu egindan. Zein da, ezagutzen duzue? Tozu ezagutzen? Da, baiara bat. Ez ez da Rioja, Pirineo baiara. Ez herria. Ah, herria bai. Vale. Prologaino bat enuen mendiak. Erronkari. Erronkariko euskera euskalduna
1182 urtean izan. Errankoariko euskera egiten eban. Eta apurbelena hau izan, Ubalde Martinen bilobak hau esaten duzu. En 1876 un año clave para entender cómo se inicia la separación progresiva del euskera. La abolición de los foros supuso la aparición de las fronteras con la consiguiente presencia masiva de carabineros en el valle. Ese mismo año, finalizada la guerra carlista, llegan al Roncal maestros euskaldunes que prohíben y castigan en las escuelas el uso del vascuence. Seguidamente vendría la construcción de la carretera hasta Isaba, siendo este un nuevo foco de castellanización. Por ella llegaron los forasteros, procedentes mayormente de Andalucía y de Valencia, que venían a trabajar en la selva de Irati. También los vendedores ambulantes y los obreros que vinieron a construir la carretera hasta el llano del agua. De la conjunción de todos estos factores surgió el sentimiento y sensación de que el uso del vascuence era algo poco práctico, sabiéndose además que en la capital estaba visto era sinónimo de incultura. Kultura zena, 1600 urtean, Nafarroan, 250 urte geroago, da incultura. Asombraremos al mundo y somos una tribu primitiva. Hau da, garaiko mapa karlistaretan, lehenko karlista dago. Niño Navarra, erresuma da, handiago pinten dabe, baina mugak, ze mugak dira? Miranda, Laredo, kartografian da, Nafarroko erresumarena. Konkistatutako Nafarra Bizkaia dituko dabe, mendeetan. Hor, arriba. Mapa italiano, frantses, castellano, bardin. Orduen, Euskal Herria hitza, non agertzen da, dut oraindik ez esan honetaz. Posible, mar minuto, ez? Zaten dozta mosteko, ja, baina ezkeko izan. Ez? Guztu erazauzi, ez? Euskal Herria hitza non agertzen da lehenengoz? Horpizta amaten duzule, Izarragaren liburu hori? Ba, baina da tramposoa. Zer lehenengo agertzen da Lazarragako Perez de Lazarragaren liburuan. Berriki, 2000 eta gutxi urte horretan agertutakoa. Bai, eta zer din horretan. Antxineko liburuetan, zeinetan ditut ezagutu, Euskal Herria hau nola eben errege batek poblau. Eta bitu, zera ja Nafarra, Euskal Herria, lango esaldi horretan baita. Bai? Eta Euskal Herriaren lehen definizioa, noge moten dozku. Zer da Euskal Herria? Zeratik eta esaten dugu 7 lurralde direla. Nik ikusitako mapa guzti horietan ez dira 7 agertzen, Noiztik gara 7? Noiztik gara 7? 1512. 1512 gara 7? Ez, 1512 urtean, Berriosa Euskaldun zan, Biarno Euskaldun zan. Agian Bigorre be Ondino Euskal Zeusareko eban. 5 Villas de Aragón, super Euskaldun. Sos, Salvatierra, G oso orduan da, baina Jazetania Euskaldun zan, Jakapengura Euskaldun zan. Ditu esan dira, zer hau nizmondez eta diferentekin mintzatzen bai dira Euskal Herrian. Nafarra garaian, Nafarra beran, Zuberan, Lapurdia, Bizkaian, Gipuzkoa, Araba herrian. Eta bertze amitz lekutan. Pedro Agerra Zular. Herria hemen da lurra. Bitu, Arabako herrian, ez da, en el pueblo de Araba da, Arabako lurretan. Goierri, Beterri, Txorierri, Idierri, Idia lurra gantzeko idia, lurra. Irun herria, dira, Iruneko lurra, kapitala eta ba, hau izango zan lehenengoko Euskal Herriko mapa. Egoaldean, elean iztasuna, ja, nekez. 100 urte pase dira konkistatik, 150. Baina hau izango zan, Euskal Herrian lehen mapa. Eta orduen ezagutzen dugun mapa hori, nondik dator? Nor dago? Anton. Lucien Bonaparte. Lucien Bonaparte. Hau da, lehenkoko mapa, zer berdintasun deko aurreko guztiekaz. Aurreko azirala politikoak, eta hau da, euskararen bakarrik. Hau da, mapa linguistiko bat, ez da mapa politikoa. Mapa politikoak ikusitako guztiak dira. Eta han badauz, Espartzaren liburutik atarata dago, orteko zue, mapa politiko guztiak denak bardinak, Nafarroko mugak. Nafarroko erresumaren mugan, ez eta euskara galdu,
jarraitzen dabe mapa horietan agertzen. Laredo-Oraino, Miranda de Ebro, Errioxa, agertzen dira. Zer margozten dago Luis Luzion Bonapartek? Euskalkiak, 8 euskalki, baina 7 lurralde, bueno, 7 provincias vascas, 7 provincias vascas. Baina, eskuila, ez da provincia vasca, ni euskaldun, bai agertzen da, nintzen puntak. Orduen, 7 bat nondi dator, ez dator pertsonai honetatik. Nondi dator 7 bat. Xao, edo lako... Hori da Anton. Hori da Anton. Oda Anton da badi, Eusko Pizkundea, lore hilokoak. 7 bat ikusteko, 1891 urtera arte, urtera joan gara. Lehen hau badauz, hau da, 1897koa badau olako zeuzea, baina ja, herrian 7 bat hori noiztik, ia 1900 urtetik dator. Eta euskalkiak, noiztik dauz euskalkiak? Lehengo teoria zan, tribuena, euskal herriena. Bakoitzak, triboiak, euskalki bat, karistioak, oda Bizkaia esaten duguna, Gipuzkarra, Barduloa, Goinafarra, tal. Barojak esaten dago. Bueno, hori gehi diozesiak. Diozesiek, bere influentzia, eriza, kultura, influentzia, ni oinaten egonaz, eta oinatiarrak esaten dago euskera polita Tolosakoa dela. Zo historikoa da, nioen ire garaiko jendeak, esaten da hori. Zer bertan, joan ziren beste Gipuzkoako apesak, Gipuzkar euskera horretan, kulturako euskera zan Gipuzkarra. Eta horien Bizkaia zan, eta da, pentsatzen dabe horrendik, dala, humilagoa, sastarra, kurioso. Baina, berrikiko dozuazok esaten da, bueno, baina egiek behi ikusten da, bere influentzia daukela. Gasteiz, tal, Hautadaraino, Bermio, Maule, Donosti inguruko, hiri handiak, Tolosa, Donosti txikia zen garaian, Tolosa, tal. Bueno, baina ez da beha azaltzen. Gondo Mitxelenak esaten dago, eta inok ez dago kontrakorik esaten, Erdi Aroan euskara batuagoa zala. Hau da, euskalkiak ez direla hain zarrak. Goi, Erdi Aroan euskara batetik bestera gaur baino gutxiago aldatzen zala. Batuagoa zala, bau. Honek ez deko zentzurik. Honek gutxi. Eta honek, bueno, zeus. Beste variante bat sartu dago ondo zuazok. Euskalkiak. Zein da, konkistarena. Kanpoan gelditu ziren lurrak, eta Nafarroa barruan gelditu ziren lurrak. Nafarroa barruan ginen bitartean, Bizkaidaka euskera batuagoa zegoen, eta apurtu bezain pronto, joan ziren aldatzen. Euskalkia gauza raroa da, dialektuak egotea, da, lo más común del mundo mundial. Gu, bo sortzi depende, zaitzuko euskera badala euskalkia, arrokarikoa baier, bueno, bo sortzi. Gaztelaniak 80 ditu. Gehienetakoa da inglesa. Zenbat eta lurralde gehiago eta berba egin gero eta dialekto gehiago. Hau da, eta segaitik da esaten da bat dela euskara edo gaztelania polita. Momentu baten, errege batek esan ebalako hau. Eta beste guztiak Andaluzen erdera, gaztelania, Baiolizekoa bezain polita da. Baina ez da ofiziala da, Baiolizeko. Euskararen beste mapa matxok. Broka, Palbroka, ia 1971, ia garaikidea. Eta Julien Bison, 92an, antzeko baita. Beste hauek kritikatzen anoa. Hau, Anton Dabadiren garaikoa da. Jan Jorgain, Navarroko estatuaren armarria, azpi lurraren parean. Eta gero, oraindik txarra, hau da, originala. Nafarroan, lehenengo kuadrantean. Erandikoki, lehenengo kuadrantea da importanteena. Lehenengo kuadrantean, joan bara, dena bardina bakara, importanteena doa lehenengo kuadrantean. Baina bardina kara, ez. Ara bazan, Nafarroko erresumaren lur bat. Bizkaia, Gipuzkoa, denak ziren, lurrak. Ez deko zentzurik, Espainol bandera, ipintea, Extremeño, Andaluz,
eta ez dakin nogoko banderaren parean. Ez daka, honek ez deko, ez buruan kai. Libro da Armeria, Peio Gerrak, liburu bat idatzi dago, nobelatua, honetaz, zure hoiakin. Eta azken erasoa, hau ezagutzen duzu, ez? Hau bai, eta hau bai. Hau da, el malo, este es el bueno, curioso. Baina arazki bat egin akatzen dira, vale? Eta, hau da, Espainia eta frantses totalitarismoa. Frantses totalitarismoa hemen hasi izan, 1789an. Todas las lenguas que no son en francés, fuera. Paraldean, lau mila deportatu, hiltzera, pekatu bakarra, ez ekiten frantsesik. Mons por la patrie, ez da ikusten, horreplido, Mons por la patrie, de Gaulle. Charles de Gaulle. Bretainiarrak eta euskaldunak, carne de cañón. Mons por la patrie, akarri dago iparraldean. Ez da hau frantzian, ez da hor, ez. Euskaldunak eta bretainiarrak, carne de cañón. Español habla el idioma del imperio. Eta zer pasatu esan gerra honen ondoren? Gugian provincias traidoras, Bizkaia eta Gipuzkoa. Traidores a España 3 veces. Lehenengo Guerra Carlista, bigarren Guerra Carlista, tercera Guerra Carlista, el alzamiento militar horretan. Eta aberatzenak, Frankok aberaztu gintuan. Que curioso, extraño, ¿no? Ese estado. Eta iparaldean, al revés, frantsesak zer egin dago, todo fuera, empobrecer, eta ekarri turismoa. Eta bitartean euskera primitibizatzen. Ezakien euskeraz, baina baskoa bazan, Miguel de Unamuno y Jugo. El vascuence se extingue sin que haya fuerza humana que pueda impedir su extinción, muere por ley de vida. Es un pueblo que te vas, estorbas a la vida universal, porran. Hans Mukori, Lanchuna. El argumento de que las lenguas llamadas primitivas son un obstáculo para el progreso o es un argumento de ignorancia o de mala fe. Surge generalmente o bien del deseo de alguien que ha abandonado una lengua, en casual, por otra, o un deseo puramente político para hacer a todos iguales y suprimir posibles rebeliones o sucesiones de un centro político de un Estado. Mila sortzireun eta hirurogeita zazpian, Bizkaia, Araba, Gipuzkoa eta Nafarroa Garaiko biztanleen 92% euskaldun zen, ere bakarra gehienak. 1 urte geroago, Franco hiltzen danean, 25% bakarrik da eta gainera elebiduna. Azkeneko euskaldun ere bakarra, pasadan gizaldean izan, ez dugu egin inongo omenaldirik, baina egin beharko genuen. Segatik, 40.000 urte ondoren, ez dago euskaldun ere bakarrik puntuan. 40.000 urte pasan behar izan. 40.000, 50.000, baina izan. 1.000 asko. Euskararen meritua, esan bezala, ez da, hasieran esan dudan bezala, ez da bere antxinatasuna, ze asmatutako hizkuntzik ez dago. Denak eboluzionatu egin dabe, interlingua edo bestea zen da esperantoa salbu, denak eboluzionatu egin dabe. Gure meritua da, hemen bertan hizkuntza bera, hasieratik onera, berba egitea, bere influentzia, kanpoko influentzia pila bat, latina, baina bertakoek hizkuntza bera evoluzionatu normala, gorbe evoluzionatzen ari da euskerea, berba egitea da. Zaila da euskera, nortu aldago, amerikanoen nortu egin dabe. Silicon Valleyko Indibon enpresak 239 hizkuntz eta 21 faktore neurtu ditu. Eta, karo, zaila erreza, zer da zaila zer da erreza, hori ezin da neurtu. Niretzako txinarra oso zaila da, baina txinar batentza zaila da nire euskera. Nik romantzea jakinez, beste romantxe bat ikastea ez da hain zaila, baina romantxetik ez datorren batentzako zer da zailagoa. Ez da edera, gaztelania edo euskera. Zein da zailagoa? Frantsesa? Eta neurtzen diren faktor horiek dira, non ipintzen da aritza, adibidez gauzaki bat artikula euskera atzetik doa eta gaztelanioan aurretik, zer da normalagoa, zer da arruntagoa, aurretik edo atzetik. Zein da erantzutak egu? Ez dugu ikasketa hori. Babitu. Arraroena Mexikoko
Txalkotongoko indigena batzuena da, arruntena Indiako indiena. Inglesa, frantsesa eta gaztelania, sei lehenen arraroen artean, hau da, ez dakatenak estruktura morfologiko, sintaktiko, beti bardintzeaz bat. Beste koparatuz gehien aldatzen diren hizkuntzen artean da. Eta euskera, hundik egongo da, horretik eratzetik. Arrunta edo arraroa. Animo. Nik uste, arrunta erraza. Erraza oso erraza. Niretzako oso erraza dihantzen. Kastellanoa gustatu zitzaidan, baina, bueno, berroi bat urte. Zein da amerikanoen erantzuna? Amerikanoen erantzuna da, euskerea, hizkuntza horietatik 250garrena da. Berez oso arrunta. Ez dut esango erraza, hori da subjetibo, baina oso arrunta, oso normala, dekon estruktura, morfologiko, sintatiko eta barra. Vale. Bueno. Orduan baskoak ez dira oso normalak. Ez baldi badute ikasten. Ez hizkuntza bera. Hori da. 5 minutos. Vamos, venga, jode asko da. Venga, bueno. Azken gobernua, hirujoen definizioa, 20 urte geroago, txotar batek, ideia bera, Baskonia, hori da gure lurraldea. Euskera, Arantzasun, batu egin zen, 2. aldiz, ez lehenengoko aldiz. Euskaltzain, askoek kurubit, nahi zuen nafarrera izatea, eta askoek eta txigarrek eta barrek, barriro beste euskera bat batu da egin ebien. Gandiaga, askoak poeta izan detezko honako zuenak edo Gandiaga. Hemen euskarak ez dakina, bere jakingo du zergaitik ez dakien, baina hemen euskarak ez dakienak ez digu guztien euskaraz egiten. Baina eta hemen euskaraz jakinarren euskaraz mintzatzen ez denak ere, ez digu guztien euskaraz egiten. Erabiltzen ez bada, hil egiten da euskara. Ez da zergatik, baina epatzen dizut, bada. Oso polita, baina hau da, zer, sindrome de Estocolmo total. Euskara galtzearen errudun gu. Zu, ta, ez. Hizkuntza bat ez da galtzen ez dakitenek ikasten ez dutelako, hartzeren esaldia. Imperialistek eurera inposatzen dutelako baizik. Gau, zelan gauz, bananduta. Alegala, ilegala, eta hemen diglosia, erdera errezago. Bueno, pasaiko dut hori. Noren errudun? Errudun bakarra, imperialismoa, espainola eta frantsesa, bardin. Estatua zegonean ez egon problemari. Eta hau da, infantzionezo bat zen, baita mendigo zalen eta baita neuren lema. Aberri askea, herritar askentzat. Gaur egun, 10 hizkuntza bakarrik toki horietan. Klaber, baina, holan begitu, Klaber Bonaparte, Calvet barometroaren 2012ko datu. Munduko hizkuntzen bizindara pisua, 5.000 hiztun baino gehiago dituzten munduko hizkuntza bakarrik dira 573. Hiztun kopuru eta beste 10 faktore ikusita, lehena inglesa, bigarrena gaztelera, hirugarrena frantsesa. Euskera munduko 51. hizkuntza da, ez gara hain txikiak. Txiki ikusten gara, barriro sindrome de Estocolmo bat dugulako, baina 51. Nik sinatuko nuke. Osa guztietan munduko 51. izate. Bai? Euskal portzentaien gurra, Euskal Herria mapa bat egin behar dugu, denak endu beharko dugu. Hizkuntza hartzen badugu bakarrik, Euskal Herria izango zen gorriz dagoena, eta apurbe gehiago, naranjas. Hizkuntza hartzen badugu neurrilez. Bueno, eskolarizatuak apurbe gehiago, baina bitu. Iparraldea, 10 hizkuntzakoa, bai, baina eskolarizatua ez. Hizkuntza bat galdu daiteke modu bitara. Hitz egiten duen herriaren desagerpen fisikoatik. Arabiarrak, Espainian edo Indiar Amerikanoak bezala. Eta purka. Azken honetan desagertzen doan hizkuntzaren jabe den herria, sujeto politiko edo agente historiko ahuldua da beste herri baten ekintza politiko batik, beraz, biolentziagatik. Sekulan ez du herri batek violentzia fizikorik ez bada medio armatua azken finean, batean bere hizkuntza hitz egitariuko. Lehengo ejertzitoak, gerokoak eta gaurkoak. Euskararen mugak, historikoak, gure indar politikoaren araberakoak dira, gure estatuaren historia da. Euskararen mapa,
eta mapa politikoa mugak ez badoguz guztiz pinte. El verdadero misterio de euskera es su supervivencia, no su origen. Ni etxako ez. Edo misteriorik ez. Origen ni supervivencia. Zer erresumo hau da beti gorea, ez bai dugu esterik euskaldunok onartu ezektatu. Etorkizunik, Estatua berreskuratzea, hori da etorkizuna. herrien Europa, hau da saldu nahi deuskuena, bitu. Hau da, Unión Europeak, Estatu Europar Batasunak, egineko mapa bat, hizkuntzen mapa. Hor, estatu ez dauketen hizkuntz guztiak, gaizki dabe, estatua daukaten guztiak, primeran dauz. Baite, esaten duten guztiak, eta juduek oso listoak dira horrek, eta estatu bat daukate orain, eta galdu, orain 2000 urte galdu ebien euren hizkuntza berreskuratu egin dabe. La cultura y folclore vascos están también en riesgo de desaparición. Si la región vasca continúa siendo un apéndice de España, Francia es muy probable que se desvanezca completamente. ¿Cuál es la única fórmula que puede salvarlo? Un Estado vasco, en el que todas sus instituciones del autogobierno, la burocracia, el sistema educativo, los medios de comunicación sean puestos a su servicio. Auriño, Jerusalén, Pospek, esan deba. Vale. Nik horregatik, gu, beti, aberri askea, arretarra askea entzako, Navarra da nire estatua, eta euskera, Navarrena nire euskera hizkuntza.